Eta zelan alabazarrena? Da, orain ondo. Alkola zela eta segura gizkamilak izan genituen, gabona baino lehen. Baina orain izugarri formaldu da. Beste neska bat ematen du. Zira Agustin, guztion mozkortu gara horretan. Ez zailuen beste garrantzia eman behar. Baina ez da, ez da gauza bera. Orain gogazteek ez dakite daten. Gure sasoian beste patxada bat genuen. Karo, ez ginen txotxolotzen edandakoan. Ez zera. Zer, denbora pasan? Poaintxe, amaitzen nahi ginen. Zatu uste, eta entzun. Beno, ustezko ondakin erradiktibo edo dena delakoen ikerketa alde batera itxi behar dugu. Anonimoen ikerketa? Uh -huh. Baina, etzen uen ba, esan lehentasuna ziuela. Eskatu dituzu arrasto nuklearrak aztertzeko e, tresna bereziak eta... Bai, bai, aspaldi gainera, horretan geratu ginen, ez da? Bueno, ba, ez eskaria bere ala. Ez dute tatu, tatu? Ez ulertzen. Gainera, itxasoko urkutsatuaren kontuare ere hor dago. Ez altzen duten esan, ba, anonimoek eta urkutsatuaren kontuak zerikusia izan zezaketela. Bueno, nantzineka agintzen du, zuek alanik. Ja, baina... Naiko arrasoi daukat anonimoiek faltzuak direla pentsatzeko. Ez dugu gehiago jasoko. Ez? Eta zelan dakizu hori? Jakin badakit eta kitxo. Ez dute informazio iturri guztia gazalduenik. Edertoa, guk ez dugu zer esanik. Ez, ez du zue. Eta eskertuko nizueke, honetan zitaun gehiago egingo espazen dute. Konforme? Bai, dena. Beno ba, deno beharrera. Bai.